hitzaldi ziklo ondara etortziaren, gaurko hitzaldixean izenburua feminismoa euskalgintzarako gogoeta tresna da. Hau da, gaurko hitzaldixean hausnartuko duguna da ia euskalgintzak feminismoari begiratu dira. Horretarako ekarri dituguna Uxue Alberdi eta Mariluz Esteban. Mariluz Esteban Burgosen jaisotako antropologoa da, medikuntzan lizentziatua da eta antropologian doktorea, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta ikertzailea da, generoa eta emozioen mundu hortan dihardu ikertzen berak eta hainbat liburu eta artikulu argitaratu ditu. Eta esan gehike Mariluz Esteban dela gaur egun Euskal Herrian dakagun pentsalari feminista importantienetako bat. Uxue Alberdi ezagutzen duzu, Elgoi Bartarra, Getarizian bizidana, kazetaritza ikasketak egin zituen eta idazlia eta bertsolaritza da. Idazlia eta bertsolaritza izateaz gain, euskaltzailea ere bada eta feminista ere bai, horregatik pertsona proposari dutxu jaku Mariluz Esteban bezalako pentsalari bati galderakein eta bere honena ateratzeko. Orduan, gaurko hitzaldixea pizkat handek esan daban bezala euskalgintzan eta feminismoan arteko loturez, etorkizunera begirako sinergia posibliez, oztopo eta erronkez eta jardungo debe Uxuek eta Mariluzek. Eta, espero digun, euren jardunak gure pentsamenduetan ere eragitia eta batez ere osatzia. Eskerrik asko etortziaren eta gustatu guztiak. Arratsaldeon, eta eskerrik asko Ane. Mariluz, ondo baino beto aurkeztu duanek, orduan ez denik berriz aurkeztuko, baina zure aurkezpenerako gordetan euskan pare bat gauza gehituko dizkiot, eta ezagutzen ez baldin badituzue, gonbitain nahiko nizueke Mariluzen lanetara hurbiltzeko, kritika del pensamiento amoroso da bere liburu ezagunenetako bat, eta irakurri ez baldin badizue merezi du. Eta hori ez gain, euskeraz daukan poemarioa, Amaren heriotzak libreago egin ninduen, oso poemario ona, nire ustez. Eta berriki Susako Lisipe bilduman argitaraturiko feminismoa eta politikaren eraldaketak liburuaren ondatuko nizueke. Eta, gaurko emanari dagokionez, euskalgintza eta feminismoari buruzko ziklo honi hasiera emateko Mariluz ekarri dugu, bai baitira autore batzuk, feminismo eta euskalgintza elkarren ispilu modura erabiltzen hasi dianak, borroka baten tripek eta aurrerabideek besteari eragin diezaioketelakoan. Eskubideen aldeko borroka guztiek elkar ukitzen dutela pentsatuta. Menperakuntzak gurutzatu egiten direlako eta bakoitza era isolatuan aztertu ordez eta pentsatu ordez elkarrekin pentsatzeak aurrerabide hobeak edo sakonagoak eman ditzakelako. Eta hor dago esaterako, bi gai hauek lotzen dituen Lorea Agirre eta Idurre Eskizabelek duela urte batzuk airera bota zuten galdera. Izan daiteke euskaltzale feminista izan gabe. Urriaren 25ean, etorriko dira biak eta haiek emango diote erantzuna askoz ere zabalago galdera horri. Eta gaur beste galdera batzuekin atakatuko dugu. Baina ez beste galdera batzuk egingo dizkiogu Mariluzi. Eta galderekin hasi aurretik, lehenengoz proban jarriko dugun teknika baten berri emanen dizueke, xuxurlarien teknika, deitu izaio edo teknika, ez dakit nola deitu, hainbat tokitan erabiltzen dana oso emaitza honekin, xuxurlarien teknika edo litzake belarrira kontatzea albokoari, zer esaten ari diren momentu honetan, ez hitz egiten ari direnak, mikrofono eskuan daukana zertan ari den kontatzea hizkuntza hori ulertzen ez duen alboko lagunari. Eta helburu bat baino gehiago betetzen dituela diot, itzulpenaz gain, pertsona horrek, kasu honetan euskara ulertzen ez duen pertsona horrek hitzaldia ulertzeaz gain, lortzen delako askotan aparte bizi diren komunitateak elkar ezagutzea. Eta horregatik, gonbidatzen nahi dizueke, hemendik aurrera dauden hitzaldietan animatzeko beste norbaiten xuxurlari izatera, bai?
Euskaraz ulertzen ez duten pertsonei ere aukera emateko hitzaldi hauek entenditzeko eta zubiak sortzeko bi komunitate horien artean askotan bastante aparte bizi daikera eta ni bizta sinistuta nago eskuzabala baldin bagera eta euskeratik ematen baldin badugu jasoko dugula euskerara bueltan beste aldetik ere. Eta askotan nekagarria izan daiteke hitzaldi oso bat pertsona bakarrak itzultzea, orduan zenbat eta jende gehiago animatzen geran alboko norbaiti hitzaldi baten zakitxo bat itzultzera, askoz ere errexago izango da norberarentzat eta gainera askoz ere zubi gehiago eraikiko dira herritarren artean. Eta nire ametsa ditzake bertso bazkari literarioan ere egotea, xuxurlari batzuk bertsoak itzultzera animatuko lirakenak. Eta rimatu gabe. Eta esan, itzulpenak ez duela izan behar, ez fidela, ez dela itzulpen profesional bat, baizik herritarren arteko harreman bat eta era naturalean kalean askotan egiten dugu hori ekartzea gure sistemara, honek aldeetuko dulako askotan esango nuke motibo edo aitzaki horrekin gazteleraz antolatzen diren eta gaztelera hutsa antolatzen diren gauzak euskeraz antolatzen hastea herritarren kolaborazioarekin. Eta hau esan da, gaurko gaiari ekingo diogu. Eskerrik asko, Marilu, etortzeagatik. Eta aipatu dut Lore Agirrek eta Idurre Eskizabelek duela urte batzuk airera botatako galdera, izan liteke euskaltzale, feminista izan gabe, zuri alderantziz galdetuko dizut. Izan daiteke feminista euskaltzale izan gabe hemen, jakina, Euskal Herrian. Arratsalde hon eta eskerrik asko gonbidapenagatik eta gustu handiz etorri naiz formatu gainera bizka diferentea da, hitzaldi arrunta ez da, eta gustu handiz etorri naiz. Izan daiteke feminista euskaltzale izan gabe, nik uste bi norabideetan bai dela erantzun argi ez da, badaude feministak euskaltzaleak ez direnak, badaude euskaltzaleak feministak ez direnak, eta esango duke pentsatzen duguna baina gehiago ez da. Baina niri galdera horren arira bi kontu esaten zaizkit bintzatu orain hasteko, ezta? Euskaltzalea eta euskalduna. Esan nahi dukar, izan zaitezte euskalduna, euskaltzalea izan gabe, eta alderantziz ere bai, ez da, ni basaurikoa naiz, eta basaurik badaude euskaltzaleak, euskaldunak ez direnak, eta euskaldunak ez direnak inoiz izango, feministak adibidez, adin batekoak, eta ez dira izango, ez da? Orduan, interesatzen zaidana da, bai ikustea bilakaera, ze esango nuke feminismoan gero eta erdaldun gutxago daudela, batez ere gazteen artean, euskaldun asko daude, baina nik esango nuke euskaldun guztiak ez direla euskaltzaleak. Edo bestera batera esango dut. Esango nuke euskaltzalea zarenean, orokorrean, aukera gehiago duzula, zure epizentroa, ez linguistikoki, baizik eta orokorrean, geografikoki eta kulturalki Euskal Herrian jartzeko. Orduan, euskaltzalea ezarenean, feminismoa azari naiz, baina orokorrean esango nuke, batzutan adibidez, nik ezautzen ditut feministak euskaldunak direnak eta euskara erabiltzen dutenak sarri, baina epizentroa daukie adibidez Madrilen, ez da? Madrilen edo Espainian edo. Orduan nik uste dut horiek lanak lotu behar direla gai honetaz hitz egiten dugunean, osea, euskalduna, euskaltzalea, feminista edo beste ismo batzuk, ez da? Hortik hasiko ditzatek. Eta aipatu dugun ispilu joko horrek feminismoa eta euskaltzaletasuna bidegurutze berera ekartzeak zure ustez, zertan funtzionatzen du eta zertan egiten du huts? Balio lezake adibidez, sekula feminismoaz pentsatu ez duen euskaltzale militante batentzat konturatzeko berak euskaldun gisa bizi izan dituenak, bizi dituela beste batek, emakume gisa eta alderantziz ere bai? Hau prestatzen nengoela lagun batekin hitz egiten egon nintzen gai hauetaz, eta galdera hauetaz gidoi bat pasatu zidan usuek, ez da? Eta berak esan zidan esaldi bat, pertsona batek esaten duen esaldi bat aproposa egitu zitzaidan, eta da, ezin da gauza berri bat ikasi zaharra berri ikusi gabe, ez da? Orduan nik uste dut aplikagarria dela. Claro, feminismoari begiratzen dioten euskaltzaleak badaude alderantziz ere bai, esango nuke, baina eta nik uste dut euskaltzale horiek esaten dute behintzat gako berriak, topatzen ari direla, edo, pizka bat, nik uste dut, horretaz hitzen dugu gero, baina euskaltzaleen artean badago bai berin bat pizkan zabaltzeko marko teorikoak eta nondik heldu euskararen gaiari, eta esaten ditu hori gako berriak topatzen dituztela feminismoa. Nik ez dakit gehiengoa diren.
Batzutan, feminismoan badugu ideia, feminismoa eta euskaltzaletasuna uztartzen ari direnak gehiengoa direla Euskal Herrian. Nik ez dakit, esango duke, kopuru esanguratsua badirela, ez dakit, gehiengoak. Edozein kasutan bai ikusten dut, ez bakarrik euskalgintza eta feminismoaren artean, ikusten dut gaur egun gero eta gehiago interesatzen zaizkigula aliantzak mugimenduen artean, ezta? Hau da bat, feminismoa eta euskalgintzaren artean da bat, baina arrazakeriaren kontrako mugimenduaren ere bai oso lotuta dago, eta beste batzuk, ezta? Ikusi dugu ez hobeagoa dela egotea mugimenduak lotuta eta pentsatzea elkarrekin, eta ekintzak eta antolatzea elkarrekin. Ez da, nik ikusten dut hor feminismo eta euskalgintzaren artean badaudela gaur egun hori aliantza oso interesgarriak, ezta? Eta eustarketa hori hasi besterik ez dela egin, iruditzen zait, hemendik aurrera ikusiko ditugula fruituak, eta iruditzen zait, ikusten dut euskalgintza mundua bai momentu honetan pilpilean dagoela, eta oso irekia dagoela eta oso bilatzen gauzak, feminismoan nolabait bilatzen daude bai, eta nik uste dut hor, hori topatuko direla aliantza interesgarriak. Nik adibide bat daukat, oso adibide xumea, baina ni Basaurikoa naiz eta hor daukagu Marienea emakumeen etxea, eta orduan hor duela 2 urte edo martxan jarri genuen euskara batzorde bat, Marianean ere bagara, esaten deitzen dio batzorde horri, eta, gezurra dirudiz Marianean, etxe horretan daudenak asko dira euskaldunak, ez danak, baina asko dira euskaldunak, baina batzordea eratu dugunetik, jarri da euskararen gai ardian, eta hasi gara pentsatzen zer egin, egiten diren jarduera guztiak, zeintzuk euskara, zeintzuk ez gure artean gauzak, bakarrik horrekin, oso modu xumeaz egiten ditugu gauza gutxi, baina aliantza hori ja pizka bat gauzatu denean, horrek ja biderkatu egiten du pizka bat gogo eta hori, nik uste dut aliantza hori oso interesgarria egiten zait gaur egun Euskal Herrian, ez bakarrik feminismoaz edo euskalgintzaz pentsatzeko, orokorrean gizarte dinamikez pentsatzeko eta jendearen arteko aliantzez. Galdetu dizut zertan funtzionatu lezakeen eta zertan egiten duen huts, eta igual hori erraxago ulertzen da adibide konkretuekin edo esperientzietatik abiatuta, eta galdetuko dizut ea zure esperientzian konparatu ote dituzun emakume bezala egindako ahalduntze ariketak eta euskaldun bezala egindakoak, eta berdin sentitu ote duzun zapalkuntza emakume moduan eta euskaldun moduan, zertan izan duten antza, bi identitate subordinatu horietako bizipenek eta ahalduntze ariketek, eta zertan ez. Nik uste nire kasuan, eta adibidez hori Lorea Agirrek eta Inurrezki Zabalegi lortzen dute asko, ez da, euren esperientzen, horretazitzen dute eurak jakina. Nire bizitzan, bi bide paralelo izan dira duela gutxi arte, duela, marraren. Urte arte bide paralelo izan dira, bero horre, badaude horatzeko tasunak ez, baina esan edo feminismo hori dagokionez, Karri Basaurikoa naiz, hori da Euskadi Osbalduna, Euskaldun dena asko, baina Euskadi Osbalduna da, eta niri hurbiltzen naiz, nire historia kontatuko dut momentu bat, eta bero ere egingo dut pizkabat ondorioan batera, ez da. Horra, feminismo hori dagokionez, nire dut nintzen ideologikoki green balde dokalako, ez da, feminismoa, horret talde bat zegoen, gu garai hartan Bizkaiko emakumeen asamblea geunden, Basauriko emakumeen talde moduan, eta hori zegoen, kolektibo baten parte izatea zegoen erdian, ez da, feminista izateko, eta gaur egun ere biltzen dira esperientzia, baina esan gaurko feminismoan inkluso zure jorratze pertsonala baduzu edo, horretik pentsatzen duzu daukazku da hor atzean, ez da, kolektibo hori. Orduan alduntze pertsonala, baina kolektiboa izan zen nire kasuan, oso lotuta doaz. Euskararen dagokionez, nik ikasten dut, ikasten euskara 14 urterekin, Basaurin, nire familian gazteneraz hitz egiten dugu, gaur egun aizpek badakigu, baina esan nahi dute gazteneraz, ezitzen gara, eta klaro, esango nuke euskarari dagokionez, faktoriak ez dira berdinak izan, nire euskalduntzea, oso importante izan dira faktoria afektiboak, nire aizpa nagusiak eromaten nahuelako nolabait euskara ikastera, gero, momentu batean bikotekide euskaldun eta oso euskaltzale batekin elkartzen naiz, horrekin okitzen duzene bat, euskara sartzen nahi zitzeiten, eta sartzen da, baina oso modu afektibotik esango duke euskararen, ez da, alduntzea bai. Eta gero nire lana, zen unibertsitatean hasten nahi zenean, euskeraz
azten naiz klaseak ematen, eta nik beti esaten dut niri hiztegi teknikoa ikasleek irakatsi didatela. Zer diren, Donostian ematen dut klaseak, Donostiako gure graduak nire gizarte antropologia dago, gure graduko ikasleak oso jator instrumentak dira, eta nik horrela asko ikasi dut. Orduan, gero momentu batean, zirkunstantziak berdin da, hurbiltzen ditu biak. Feminismoa eta euskera eta horrezten naiz, eta gaur egun hurbildu naiz gehiago euskalduntzara, inkluso ikerketan. Orduan, ze ondorioztatu daiteke horri? Batetik, ondorioztatu daiteke bideak oso ezberdinak izan daitezkera. Feminismoa eta euskalduntza lotzeko, edo ez lotzeko, edo uztartzeko moduak ezberdinak izan daitezkera, eta nik uste merezi duela gainera pizka bat ikertzea zenbide ezberdina daude. Baina, bai hor daudela, esan nahi dut horra bereztasun handiago daiteke. Bai egon daitezkela faktore desberdinak. Faktore afektiboak seguro nik uste dut oso importanteak direla, ideologikoak seguro egongo direla, baina lanbidea egon daiteke, lanbideak adibidez, universitatea sartu nintzen euskaldunan nintzelako, hori izan zen aukera bat. Orduan, hortik uste faktore asko daude eta panorama oso anitza dela. Eta iruditzen zaila dira momentuan, urte batzuk dara markago bizkat honetaz pentsatzen, baina bizkat hasieran gaude, ikusi behar du espektru guztian modu zabalean eta modu aberatzen. Ez da, nola bakoitzak uztartzen duen bere bizitzan. Bat eta bestea, edo beste ismo batzuk. Feminismoa ez den beste ekologismo edo galerik, beste jarrera ideologikoa. Aipatzen ari gara, etengabe euskalgintza feminismoa badaude hor bi identitate euren burua zapaldu moduan sentitzen dutela, batzuetan gorputz bakarrean integratzen diren identitateak, beste ismo batzuekin batera edo ez. Eta galdetu nahi dizunea, zapalkuntzak gurutzatzen direnean, haien artean, askotan aipatzen da ez, jerarkiak sortzeko arriskua egoten dela. Adibide bat jarriko eta ondo ulertu dadin, adibidez, Amerikako Estatu Batuetan, emakume zuriek beltzei nola esaten zieten lehenengo sufragio eskubidea borrokatu behar zela, eta gero etorriko zirela beltzen eskubideak, edo gureak gertuago nola zapaldu izan diren hizkuntza eskubideak beste iraultza batzuen izenean, edo alderdi politiko ezkertiarren barruan nola esan izan zaien hitzez eta ekintzaz feministei euren eskakizunak baitzirela momentu horretako lehentasuna, eta nolako beste hainbat adibide egon daitezke ez. Nola jokatu bide gurutzetan askapen borroka bat beste askapen borroka batentzat oztopo izan ez dadin? Nik uste gaur egun bibia zazpian bizi gara ez da, gaur egun argi daukago faktore desberdinen behan mugitzen garela guztio ez da. Orduan, lehenik eta behin, arrauki behar da faktore desberdina daudela eta ikuspegi integrala edo begirada integrala egin behar dugula. Hori da nire ustez funtsezkoena. Hortik aurrera zer, batetik. Pentsatu behar duan, zeintzu faktoreri ematen diogun lehentasuna, normalean, feminismoan, noren komentatuko dut, eta zeintzu gelditzen dira pizka eta atzean. Nik nire ustez, hau ez da hilagarria da dena den, esango ditu daren gauza ez da hilagarriak dira, esan nahi du gero, epiko duzure aukera egoan, kontrako esateko edo. Baina dinot, nik ikusten dudana da, faktore batzuk euskal feminismoan esan nahi dute, aulagoak esan direla. Aulagoak esaten dudanean, ez da ez direnik egon, baizik eta ez direla izan transversalak. Adibidez, sexualitatea, abortua, gorputza, hori dena transversalak izan dira. Feminista guztiok egon gara implikatuta, eta feministari ez direnak ere. Baina esango nuke faktore aulagoak egon direla, ez da? Ikuspegi integral horretan. Hizkuntza da bat, eta hori gaur egun jartzen ari gara pizka bat gainean, baina bebai klasea eta etnia arraza bebai pizka bat mugimendu feministako sektore batzuk tratatu dute, zeurentzat oso importante izan da, sindikatetatik, edo emakume abertzaleek maila batean bebai, edo partidetako emakumeak bebai, baina orokorren nire ustez ez da izan ez transversala, faktore horiek ez da. Orduan, bada momentuan nire ustez horre bizina bat egiteko eta pentsatzeko, nora joan, eta horrein ez ere igual gero hartzen dugu. Eta gero beste aldetik, horrek nire ustez ez du esan gura momentu batean, gai bat ikusitze egiten ez diogunik eman behar lehentasuna faktore bat. Eta jarriko dut adibidea indarkeria matxistaren.
Indarkeria matxista dinatu guztiona hortan dagoen, eta hor gaude pentsatzen zer egin, diagnostiko, eta bar, egia da, indarkeria matxista pentsatzen baduzu, hor dago adina, dago klase soziala, daude faktore guztiak, ezta? Etnia dago, baina generoa nire ustez badauka garrantzia handia, esan nahi dut, indarkeria matxista gertatzen da emakumeen kontra. Gero hor, gurutzatzen dira beste faktore batzuk, baina da nolabait gizonen eta emakumeen kontrako, edo gizon batzuk eta emakumeen kontrako zera da, ezta? Bueno, momentu batean nire irudiz, egin daiteke lehentasuna egon faktore batik, generoari, adibidez indarkeria matxista. Edo klaseari beste momentu batean, edo hizkuntzari adibidez gaur, hemen gaude pizka bat, feminismo hizkuntzarekin gehiago lotuz da, euskalkuntzarekin eta bi. Baina bai eduki behar dugu zer astuten dugu. Edo zein gauza egiterakoan, artikulu bat idazterakoan, lan bat egiterakoan, edo politika, interbentzio politiko bat egiterakoan. Ez da, pentsatu, zerbait azten zen, zer gertatzen da klasearekin adibidez? Nirea da? Igual bajatu. Zer gertatzen da klasearekin? Claro, klasean, askotan, feministan artean ere klasea bat dago. Zer nahi dut, gero bat izan gogoetan, bai, nik badaukat pertsona bat garbiketa egiteko etxean, edo nire seme-alabak zaintzeko, hor jartzen gara, ni naiz orduan emakume horrek patroia ulertzen duzu, klasea sartzen da hor. Zailagoa egite zaizkibo, feministoi ere, naiz eta pentsatu ezen, zailagoa egite zaizkibo faktore batzuk eta egitea beste bat. Eta, pizka bat erne gomia gara, nik hori izan dut. Erne, autokritika, gauza bada gainera maila personala, gauza bada maila kolektiboan zer egiten da, pizka bat estrategia aditzat. Igual, atzera egitea da pixka bat ez, baina burura etortzen zitzaidan lehen aipatutako ahalduntze prozesu edo zapalkuntza prozesu horietan, bai euskal hiztun bezala eta bai emakume bezala, erabatu lotzen da, hasieran esan duzun zerbaitekin, eta da, ez dara gauza bere euskalduna edo euskaltzalea, edo emakumea eta feminista hor dago momentu bat kontzientzia hartzearen momentua, eta kontzientzia hori garatzen joatearena, eta horrekin batera dator normalean erasoen kontzientzia baita ere, ez? Askotan zu euskalduna izan zaitezke, baina euskaltzalea espaldin bazara, ez zara jabetzen hizkuntzaren kontrako erasoez, eta berdin, emakumea izan zaitezke, baina feminista ez bazara, segurazki eraso batzuk ez dituzu ikusi ere egingo. Zure esperientzian, kontzientzia hartze horiek pentsatu ez direla batera etorri, eta segurazki lehenengo izan zenez, kontzientzia feminista eta geroago euskaltzale kontzientzia, erasoak detektatzeko momentuan ere igerri duzu alderik, hau da, kontzientzia hori zeure ganatzean erasoak ikusteko erreztasun hori. Edo inpakizatzeko. Lehen esan du nire esperientzia bide paralelo direla eta baina egia esan. Zu feminista zara ikasten duzu bizka zurea defenditzen. Kiritzari zuria kontra esan, jakina, egia problema, baina hori ikasten duzu. Hori eta euskaldun moduan egiten duguna oso gertu dago, ez da? Euskaldun moduan pentsatzea, euskeraz egiten dezaketen hemen, edo deritz euskeraz, edo alako gauzak, edo oso duten daude. Esperientzia moduan bai. Horretik esaten izan pixka garatzeko, igual zuk asko pentsatu duzula kontaz, baina igual zubi horietaz, igual entzule batzuk ez dute inbeste pentsatu, eta zertan izan daitezken antzekoak, adibide konkretu horiek, alduntzearik eta horiek, edo zapaldua sentitzearen, edo baztertua sentitzearen. Nik uste, badaudela gauza bat eman komunian, esan dudana lehen, feminismoari buruz hitz egiten, baina euskara uste bai. Eta da, zuten ezak ezo gauza bat, maila pertsonalean. Iban bazatik nora, feminista naiz, eta zerbait ez badut ikusten, esaten dut, euskaldu moduan. Baina bietan, ikasuetan ikusten dut normalean ikasten duguna da, badakigu kolektibo badaukagulatzea. Negon daiteke bakarrik, ez dakit non. Eta parean ez dakit zer, baina ni badakit nire feminista nirekin doazela, edo euskalduna nirekin doazela. Orduan, bai, uste dut, antzekotasun handia daudela alduntze prozesu horretan izan nahi dute, nola kontzientzia hartze horretan, baina ez bakarrik kontzientzia, gero praktikatzea. Gauza bada kontzientzia eta gero, ez da, nik adibidez daukat 19 urteko seme bat, eta orduan bera da fiskal lotxatia. Orduan nik kontzuratzen naiz, bera kontzientzia badauka, euskararena, basati batean. Baina gero, baina nik euskera esan,
Orduan, claro, hori da praktikatu behar da, ez da bakarrik ideologia bat. Orduan, bueno, bai, ikuste dut hor, loturak feminismoa eta euskaditzaren artean oso handiak dira. Ikasten baduzu feminismoan hori egiten, oso dirakazu ikasita, alderantziz. Alderantziz ere bai. Pero, honetaz ere aldetu da zinean, nik uste dut interesgarria dela, euskaldintza eta feminismoaren artean dago estilotura bat interesgarria, eta da, euskalduna bazara oso kontzientzia zara gutxiengo baten parte zarela, gutxiengo dinot estatu mailan, mundu mailan, igual hemen ez, baina dinot ulertzen dirazu, ezta? Orduan, kontzientzia zara partikulartasunetik unibertsaltasunera joaten zara beti, euskaraz hitz egiten dut, baina badakit nik tratatzen ditudan gaiak unibertsalak direla, osea, joko horretan gaude, ezta? Hori guztetan ere aprendizaje dela feminismorako bai. Feminismoan antzera da, baina batzutan ilusio daukagu gizarte guztia da feminista. Ez da egia. Orduan nik uste euskalduna zarenean adibidez, alduntze horrek balio hori esateko. Ez feminista naizenean ere euskalduna naiz. Euskalduna esan nahi dut partikularra, oso hizkuntza txikia, minoritarioa munduan eta hori da. Orduan bai, nik ikusten dituzu hor, trasbase handia. Baina, nola esango nuke, nire esperientzia gehiago izan dira intuitiboak, ez da izan gauza bat estrategikoki horrela, feminismoan horrela egiten dut, gerora nago ateratzen ondorio hori da. Adibidez, hor burura etortzen ditzaidan, beste antzekotasun bat izan daitekeela, gutxiengoan dagoenari leporatzen zaionean baztertzailea dela, intolerantea dela, bi kasuetan gertatu daitekeela, askotan gertatu izan da, martxoaren 8-aren inguruan antolatutako zerbait, edo mugimendu feministatik emakumeentzat antolatutako zerbait gaizki ikusi izan dela, edo jende asko sentitu dula baztertzaile moduan, eta gauza bera, euskara hutsean antolatu den zerbait, baina hor jendea kanpo uzten duzue. Eta hor, kontzientziarik ez baldin badaukazu, oso erresa da, mezu majoritari bat norbera jatea eta errudutasunarekin konektatzea, edo gaiztotasunarekin konektatzea, eta ez alduntzearekin, ez? Betikin gaurtan bi gauzetan. Esango nuke, euskarari dagokionez, sartzen badu, alduntzen bagara, horrek balio digula gara feminismorako alderatziz. Esan nahi dut, atzo nintzen nire laboratutxara, ezta? Eta hasi nintzen euskal hitzeiten, ditzezen nuelako gainera euskalduna zen, eta ezen, morro mazida zen gainera esan zidan, bizikulertzen eta esan laboratutxan da, jarraitzen, azkenera, pero, konturatzen zara feminismoan ere, basaudeleko batean eta norret egiten du txiste bat, pizkamatxista eta hori, eta, bueno, aldunduta basaudek zerbait esaten dozu, baina ez oso mozteta, baina esaten dozu, bai, nik uste dut hor, elkarren ikadura handiak daudela, ez da, tekzatzen dituena, baina bera, azken batetan da, zurea defenditzea eta estrategia bat ikastea horretarako, eta, batean edo bestean, horregatik esaten dut, lehen esaten duen, ez da, zaharra usten duzunean, berria ikasi behar duzunean, claro, elikadurak eko askotatik etorri daitezke, eta horrean, nik feminismoaz irakasten dut, ez da, ez euskaraz, euskaraz bai, esan dut euskaraz, hizkuntzaz, baina suposatzen dut horre egin dezkera, Horra ipatu duzu hitz klabe bat estrategia, eta hitzaldi ziklo hau batez ere euskalgintzatik antolatu da, edo behintzat euskalgintzaren korrontetik datorren urteroko ziklo bat da, eta besteak bestez, helburu du feminismotik zer ikasi dezakeen hausnartzea, ez? Eta horregatik galdetu nahi nuzke, zer ikas dezakeen euskalgintzak zure ustez borroka feministatik? Zertan izan liteken eredu euskalgintzarentzat feminismoa? Bueno, igual nagusia, nire ustez da, aztertu behar dela zergatik feminismoak gazteak dauden eta euskalgintzak ez. Limitatzen esan edo, hori, eta zitzen neteke dikiztaki, okurritzen zaizkit, adibidez gazteen, feminismoa gazte batentzat da bere bizitza osoa. Ez da parte bat, ez da hitz egiten dut euskeraz edo gaztelera, ez da lana, da bere bizitza, bere osasuna, bere harremanak afektiboak da lana, nolabait egia da feminismoak daukala kualidade hori, ez da onerako eta txarrerako bat. Bai, ez? Bueno, ni behintzat berdin bizi ditut, ez? Baina bizi daiteke bestena batera. Ez esan eta nik uste dut, lantzatuta dela da, segundu. Nik pasauri batean. Nire semea eta bere laguna. Euskaldunak dira,
batzuk, eta euren artean, binaka oraindik mantentzen dira euskara batzutan. Ja, taldeka inoiz ez, osea, galdu da, institutotik galdu da euskara. Bizi daitezke euskara barik perfectamente. Claro, gazte bat kontzientziatzen duenean, neska gazte bat kontzientziatzen duenean, ja esketenga dago jasotzen mezuak. Hau ez da garri da, baina ikusten dut hor dagoela diferentzia bat, eta aztertu behar da, orduan kontzientziazio hori, zelan ematen da neska gaztengan, zergatik mutil gaztengan ez da. Hor nire ustez, badago zer ikertu eta zer osnartu gari. Eta gero, bueno, feminismotik ere, nik beti esaten dut, badakite Euskal Herritzen adibidez asko garritu dala, teoria eta hori, kanpotik, baina, bueno, itxigora bera jarraitzen dut. Baina nik uste dut, feminismoen garapen eta berrikuntza teorikoa azkenengo hamarkadetan da gaizu garria. Osea, gaur egun, zuk ezin duzu kontrolatu teoria feminista guztia. Hori inora, zuk hartzen dituzu teoria batzuk, eta indikaketa bidez egiten baduzu, lanak egiten badituzu, disiplina batean zaude, marko teoriko bat, mantentzen zara, baina zuk ez dakizu beste zer egiten duten, egin antropologian, ez dakizu psikologoek zer egiten duten, edo, gertzen. Orduan, claro, hori da, esan nahi dute, hasi da asko. Bueno, hor, badaude adibidez gaur egun feminismoan, euskararen arloan horrein sartu dira, baina, esan duke gutxago, praktikarekin zerikusia duten teoriak. Ez da nola feminista izatea gorpuztu egiten den, praktika bat da, ez da bakarrik ideologia da praktikaren amaten, zu sentitzen duzu zerbait, gorputzen duzu zerbait, ez da? Erdua edo nahi da, esan feminista izatea da bai, gorputz bat, ulertzen didazko gorputz bat esaten duanean, bueno, hori ere aplikatu daiteke zer euskararen munduan, baina esan nahi teoria hauek oso praktikoa duena ikusten interesgarria dira, hori ere izan daiteke ekarpen bat, ez da? Bueno, gero bebai esango duke feminismoan teoria eta praktika ere oso ondo lotuta daude, ez da? Da teoria bat, baina teoria batetik praktikara ematen dana, eta praktikatik teorizatzen dugu, feminismoan hori egiten dugu, berrizidade egon edo kalean, ez da? Teoria eta praktika, bueno, bai, esango duke, baina, bueno, hor, begiratu bezik, zer funtzionatzen duen batean, zer ez, hor elkarrelikadurak eman daitezke, ez da? Eta, bueno, gero bebai, claro, feminismoan, esan dezakezu euskera, munduan bebai, baina, claro, arlo guztietan gaude, esan nahi dut, feminismoan gaur egun Euskal Herrian, gaude elkartetan, gaude instituzio guztietan, gaude universidadean, gaude esan nahi dut asko zabaru da. Euskararen hau, bai, baina ez ere arlo formalean gehiago zen. Eta eskuntza formalean, bueno, hor badagoela zer ikertu edo zer ikertzen, bueno, esan duke Euskal ere, azkertu demora, asko benitzen ari bat eriko bai, baina, bueno, nik uste dut batez ere elkarri laguntzak, osea, ez... Bai, ez nahi burura etortzen zitzaidan, bi kasuetan, antzeko, nik nire esperientziatik, baina esango nuke oso antzeko esperientziak izan daitezkela, baina kolektiboki ahaldunduagoa dagoela mugimendu bezala feminismo euskalgintza baino, eta norbaitek bere burua behin feminista konsolidatzen zarenean, oso zaila dela zuk identitate hori bazterrera uztea, momentu batean oso barrenatuta daukagula, bizi izan dugun menperakuntzagatik euskaldun identitatea albora uzten dugula askoz ere erresago, hau da, lehenengo hitzerdia esaterako aurrekoak esaten baldin badizu begiradarekin ez duela ulertzen, ja identitate hori zein azkar uzten den albora eta gainera nolabaitarako kulpa sentimentu batekin edo pena sentimentu batekin niri hori dutzen zitzaidan, gorpuzte aldetik nik oso toki fisiko berean sentitzen ditut bi zapalkuntzak, baina kolektiboki daukan indarra, hau da, eraso matxista bat momentu honetan, bizitzen baldin badu taberna batean, askoz ere jende eta indar gehiago sentitzen dut nirekin eraso linguistiko bat jasaten dudanean baino. Behintzat, iruditzen zait, jendeak larritasun handiagoa ematen diola momentu honetan, nire inguruan, bati besteari baino. Gero orain, egiten zutela betxatzen nengoen, Euskarari dagokionez unifikazioa dago, zuzitari esan nahi dut, eta baina basauri edo feminismoa bebai, badaude gune feministagoa, baina nolabai sartuago dago
leku guztietan. Claro, orduan, Euskarari dagokionez, desberdina izan behar da estrategia niretzako, feminista bezala bebai Donostian, edo Basaurin. Feminista bezala bebai baina ez hainbeste. Orduan, claro, ustez horrek errazten du. Euskarari dagokionez estrategia desberdinak eduki behar ditugulako. Bueno, onerako eta txarrerako, ez hori igual izan ditek interesgarria da feminismoa zer pentsatzeko, baina diot desberdintasun hori ere ikusten dut. Eta segun hon zauden, zuk esaten duzu, babes hori gehiago daukazu, Euskarari dagokionez esan nahi dut, edo ez. Feminismoan atzera esango nuke, gutxi, baina atzera, ez da egon behar beste pentsatzen non nagoen, edo beste modu batez. Hori ere ikuste kontuan hartu behar dela, Hau ilustratzeko anekdota bat kontatze aldera, joan lagun batean gertatu zitzeguna, lagun bat eta biok Donostira joan ginen umeekin, eta kafe artesanan, hor Prinzipe zinean ondoan geundela, gure semea negar batean ari zen, logurea zeukan, eta tabernatik irten barrun karroan zijoan semea, eta parean bezegoen Andre bat eserita eta esan nion, utziko jazu mesedez pasatzen, jarri zitzaidan, oso aldunduta, gorputzez, esan zidan, no entiendo euskera. Esan nion, utziko jazu mesedez pasatzen, umeak negar baten, eta atetik 2 metrora, baina bera erdia zen. No entiendo euskera. 3 aldiz esan zidan, zerbitzari etorri eta esan zidan arte dejale pasar. Handik 10 minutura umeak lo hartu, terrazan eseri ginen, eta nire lagunak zerbitzari beste bat. Eskatu zion, ebaki bat mesedez, esan zion, no sé lo que es un ebaki. Eta nik ebakian eukan mailan, eta esan zion, ebaki bat mesedez, no sé lo que es un ebaki. Eta zion atera. Eta burura dortzen ditean, momentu hortan ez, nik ara joan, eta esango bat nire duaitek ez, emakumea zarat ez dutiko pasatzen, edo itxura horrekin ez dakizan ez, eta handik 10 minutura berriro terrazan, gu sentitzen genuen momentu batean, inguruan euskaldun desente zeudela, baina inor etzela konturatu zer gertatzen ari zen. Eta momentu batean esaten lagunak, sentituet izugarrizko gogoa oiukatzeko eta esateko, hau eta hau esan dituenek, jaiki gaitezen hementik, eta ez gaitezen berri sartu taberna hontan. Eta, oso gertu zen. Bai, hor diferente izan daiteke feminismoarena, baina igual txarrerako. Feminismoan gertatzen dena da oso politikoki zuzena garela. Orduan, batzutan erasoak oso zotilak dira. Zerbait gertatu zaizu, askoaz eta ez duzu. Orduan, ados nago hori dara, baina batzutan... Sotiltasuna, zure erantzunaren baitan dago, zen niri izan izan badit, no entiendo euskera, eta ni momentu esan izan bario, me dejas pasar? Listo. Eta orduan, arazoa badiru dira, soluzionatu dela eta ez dela ezer gertatu, baina konturatzen zenean, zure postura mantentzen zenean, zenbat eraino violentatu daiteken egoera, horrek... Sotiltasuna, feminismoan asko ematen da gaur egun, eta batzutan zerra da, batzutan, zu esarelako jabetzen zer gertatzen ari da, jabetzen zara gero, eta gero erantzutea asko zailagoa da. Da economia, da ez dakiz zer, esara jarriko tal... Hor adibidez, interesgarria da hori, ez da, erasoak nolakoak diren eta nola erantzun eta diagnostikoak konturatzen zen, ez batzutan zara konturatzen gerora, zer gertatu da. Eta, galtu izutez, Euskalgintzak borroka feministatik zer ikasle izakeen, eta zure ustez, Euskalgintzak alderantziz, zer erakutsi diezaioke feminismoari? Ikuste dut, lehen aipatu dut, baina, bat adari duzte sormena. Orain, zinemaldian dagoen dela, ez da irakurri osoen Agnès Barbari eman diote sari bat, eta, irakurrizketa irakurri nuen, eta berak esaten zuen, bera zartzara bat dela lehen gai bat. Bizitzan. Eta pentsatzen hori, zartzara bat lehen gai moduan, ez da, bizitzeko material bat edo. Urban, iruztut, feministentzat euskera badala lehen gai bat. Lehen gai bat izan dut sormenerako, pertsonala, baina sortzeko, pentsatzeko beste modu bat, artikulatzeko pentsatzen duzuna beste modu bat, eta sortzeko bai, zurekin egon ditzela jakina, pertsolariek feministak egiten ari zaretena, ez da, dozuen bertso eskola feminista. Eskola feminista, jabetze eskolak, gara bizkola zerien jabetze eskolak, ez da, Euskarrian dauden emakumeak izkarra dutzeko da hori, eta zuek sortu duzko bertso eskola feminista, eta nik ezagutzen dodanez, ikusten dut hor,
badaudela ezaugarri batzuk interesgarriak direnak beste eskoletan ematen ez direnak. Euskararekin lotua dagoelako eta beste barintzatan. Orduan ikustu dut hor, sormen aldetik, feminismoa garatzen da. Hori batetik. Eta bestetik, eta nik uste dut importantea da lehen aipatu dugana. Gutxiengoan bizitzen irakasten digulako euskera. Baina askotan bai, partikulartasunari kasu egiten. Eta nik hori oso lesio ona dela feministen zate bai. Batetik ez pentsateko jende guztia dela feminista, bidala joera bat hemen dagoen ez Euskal Herria feminista dela, ezta? Hori kokatzeko bere neurrien, eta bero ikasteko, egiteko irakurketa lekutuagoak, konkretuagoak, orduan bai, euskalduna izateak laguntzen dizula, epizentroa lehen esan dugan, ez da? Zure bizitzaren epizentroa Euskal Herrian badago, horre bai, feminismoa mundua beste bat ikusten dozu, ez da? Ematen dizu, beste eduleku bat, beste ikustura bat. Lehen, aipatu dugu ez dakit beste ezer gehitu nahiko zenuken ez nola, azken urtetan badirudien feminismoa erakargarriago zaiela gazteei euskalgintzako militantzia baino. Eta, emakume gazte feminista belaunaldi oso bat dago ez, oso sortzailea dena eta antolatzen dira gauza pila bat. Aipatu daitezke, emakume gazteentzako udaleku feministak adibidez aurten egin direnak, edo aldizkari feministak, euskeraz ere argitaratzen direnak, adierazpen artistikoak, ekintzak, praktika diferente asko. Eta aldiz euskalgintzak, badirudi zerbait, ez dakit ez, zarrunoa, biojuno esaten dute datu, zarrunoa dela, euskalgintzari buruzko hitzaldi bat antolatu eta gerota jende gutxiago etortzen da eta gerota jende zaharragoa. Eta feminismoan alderantziz, ez? Orduan, ez dakit zertan huts egin duen euskalgintzak, borroka baten transmisioan, ez? Badirudi gai bat dela, baina ez dela hainbeste borroka bat edo praktiken borroka bat. Edo oso jende gutxirentzat dela, ez dela asmatu gazteak. Nik ikusten dut faktore bat ezakit faktorerik importantena den, baina ikusten dut feminismoa dago gure bizitzan arlo guztietan. Eta gazte bat sartzen denean feminismoan, hori ikusten dut, sentitzen dut, bizitzen dut. Euskara bai, hizkuntza bai, baina beste erabat asmatu hori transmititzen, Euskara ere egon badagoela zure bizitzako arlo guztietan, eta gero nik uste dagoela gai bat, uste dut, honetaz dakiten da, zure bat honetan ez da, baina da, arlo formalaz asko arduratu garela, euskarari dagokionez, hezkuntza, bidan ez da, eta ez formalaz ez, enzialdiaz ez, eta pasali baten, ikastola zure unea, ateratzen den momentutik, ja ez da eskolak eta bidana, agur, kirolde bidazoaz, agur, eta egon behar zara hor, salaketa jartzen horiek. Irrati hau ez, jarri Euskal Herratia, edo alako biagoz. Orduan, nolabait esan dut euskalgintzan arrakasta eta utxuneak batera doazela. Arrakasta hori dugula, hezkuntza formalari dagokionez, baina orain ikusten da, hori batuta dagoela, ikusten ari dira, aritua ez da. Orduan, claro, feminismoan edonon dago, gazte bat sartzen danean, iruditzen zainik berdin da esialdia, berdin da antisorgaia horratu esartu, ikasi, nolabait inguratzen du gai horrek, ez da? Kontzientzia hartzen badu, jakin. Eta euskararekin, basu mantendu zaitezke, hemen euskaldun kontzientziarekin, hemen erdandun, ez ere hori basauri batean, ez da? Nire zen erazata, gauzatzutan doz euskalduren, baina, como balbatan, lonjan hasiko naiz nire, euskararekin. Izan behar zen oso aktibo izateko, claro, behar duzu prozesu bat, eta feminismoa, dena den, oso esan dizuet. Niri galdetzen hori dazue duela 20 urte, gaur egun, gazteak ipino ganitola feminismoa, esan nahi dut, guretzako ere, sorpresa izan da, azkenengo denboran, gazte talde asko daude herri askotan, universitate, leku guztietan, ez da? Hori ere, onerago izan da, hori ere guretzatigu asmatu dugu, edo asmatu da, edo urak asmatu dut, batez ere, ez da? Agian, ikusten, gazte jendearekin, zerketa gaiago egiten dira, esnaketa gaiago esan dugu. Usteko, zergatik, nahi batzurekin bai, eta beste batzurekin esan beste. Beste gauza bat gertatzen da. Nik ikusten dut, neska gazteak oso implikatuta feminismoan eta energia guztia hor dakie.
Orduan, klaro, euskararekin ere egon daitezke kontzientziatuta, baina eski, klaro, lan asko daudie, energia asko sartzen dute feminismoan. Zakit, igual mutilak ez dira hain tresna interesgarria, lagoetan emakumea gara, bizitzerako sujetu hona gara, bai ala ez, gau elkartu guztietan eta tal, gizonak leku gutxagotan egoten dira, eta oso kontzentratuta emakumea gaude, elkarte kultura eta. Claro, gazteak baditugu feminismoan, oso ondo, baina duan lotu behar dugu feminismoa euskera. Ulertzen dira, horra, estatu behar da hori horretorik, eta igual estatu behar da lekuan lekuan, bai batean, zer hartzen da, zer diferentea da egin zarnosti. Bai, uste dut badaudela faktore batzuk. Bai, ikusten hori ez, ikasle interesante asko daudela hor, igual, utzi da korrontearen eskuetan ez, euskalgintza eta gauza batzuetan, adibidez, konturatzen ari gara nola gune euskaldun askotan euskaltzale kontzientzia galtzen ari den ez, eta guk adibidez, bertsolari bezala, hainbat herritan nintzen gara eta konturatzen gara. Cristina, romántico abajo. Euskaltzale kontzientzia galtzen ari da, gure euskaldun askotan, eta konturatzen dira askotan, zonalde erraldunetan guazenean, kontzientzia, euskaltzale kontzientzia, indartuago dagoela, herri egune euskaldunetan baino, ez? Eta adibidez, niri atentzio handia ematen dira zerbait da musikaritzaren arloan, adibidez, nola euskaldunen artea ere arrakasta handia daukaten talde berri asko egin duten gazteleraren edo inglesaren aldeko apostua beraiek euskaldunak izan da. Eta nola, badituzien, gainera gero beraien elkarrezketak ere irakurtzen baldin badituzu, beraientzat hizkuntzarena ez da hautu politiko bat, ez erantzuna bere izaten da, nire baitan dauden hizkuntzak dira, eta batean bezala egin dezaket bestean, eta egungo garrantzirik eman gabe horri, ez? Niri kezkagarria egiten zain zuri. Duela, marko nintzen Barcelona, eta Ciudadela, joan nintzen buelta bat ematera, lido guztia bat nire, eta lako soko gastronomiko edo, eta asko dela, dana inglesez, infinituta galitu ginen, berpara batekin nintzen, dana inglesez, berdin zen, Barcelona, Berlin, edo, denak zera, hemen nik anekdota pertsonak badaukat, orain nago, pizkat betzatzen ikertzen hori Euskal Herriko gaiak eta hori, eta, nago ditut, emakumeekin loturiko gauzak, maitasuna eta horretaz pentsatzen, egiten Madrileko lagun batekin, edo ez egiten ari zara eta kontatzen dut, ez pena, egin galduko duzu publikoa, zilak Euskal Herriko gaiak egiten maituzu, zer pena eta egiten, ibarra egiten eta zen. Baina, gero pentsatzen dut, Beraz itzaio nola, barren batetik, Orduan, gero ez da egia. Ez da nire lanean, gero lanean euskeraz, esan nahi dut. Baina, ideia hori, hemen kokatzen bazara, Euskal Herrian kokatzen bazara, euskaraz egiten baduzu, hemen egiteko dara. Horre bai adibidez, ikerketari dagokionez, daukago burruka bat, ez dakizuen, baina gudako orain babaremoak, ikerketa egiten dituzten, eta euskaraz egiten duzunean, pentsatzen da, hori, nola lortu kalidadea, euskaraz egiten baduzu, eta nik ez da euskaraz egiten duzu, eta igual irakurtzen dizute inglesez egiten duzuna, baina askoz jendera jago, igual inglesez egiten duzu, eta ez du bilokira. Ideia horiek oso potente daude gizartean, oso gutitatu, oso zaila da jendeari pizka bat, ez da horrela beti, ez da izan behar, baina ez da horrela, ez? Orduan bai, uste oso kezkagarria dela.
udan ikastaro batean, Mariluz entzuten izan zen, ikastaroaren izena zen, hizkuntza generoa, jatorria eta klasea gurutzatzen diren lekua. Eta bertan, atentzioa eman zidan zerbait esan zuen, eta gainera irutzen zitzaidan, Elgoibar Pitzadien dutara ekarri beharreko zerbait zela, Mariluzek egiten baitzuen Maketo irainaren erreibindikazioa. Maketo, Ezurbel, Santxurriano, trenak ekarritako, interesgarri egin zitzaidan, hain zuzen, komunitate zapaldu batek, euskaldunenak, beste komunitate zapaldu bati, Espainiako langile etorkinei zuzenduriko iraina zelako. Eta gustatuko litzaidake azaltzea zergatik eta zein zentzutan iruditzen zaizu erreibindikatu behar dela Maketo iraina. Eta Maketa. Bai, lehenik eta behin herri maketoan izelako, nire euskalduna nire ikasamorakoa, eta ekartu ziren Burgosen eta egiteko zen jaioa naiz. Batetik hori, momentu batean ni orain pentsatzen dut herri maketo bat nintzen, maketo erdia berdin da, baina maketoa nintzen, ni maketoa ziren nire basauriko lagunak, San Miguel dela osoan bizi zirenak, Korea deitzen San Miguel osoa gara hartan, horiek ziren maketoak ekaratuko, como solotza daukatu orain, superlasai nintzelako, maketoaren figura, pentsatzen badugu, maketo gehiago, Bizkaia maketo gehiago erabilea dago, Izaki pobrea, itxuraz iluna eta eskola gabea, hori da maketo, ezta? Eta gero pentsatzen badugu, benetan, momentu hartan, etorri ziren, migranteak, nolakoak ziren, batzuk etorri ziren arrazoi ekonomiko ez, irudi hori zen, batzuk arrazoi politiko ez, badakigu, eta emakumeen kasuan, asko, iesi, eskontza, nahi ezuten eskontza batetik, eta hori ere ikusi da ikerketetan, ezta? Ziren beti izaki pobreak, ez. Claro, nik badakit gaur egun deitzari hori, izen horiek ez direla erabiltzen. Erabiltzen dira asko zutza. Nik hori erabiltzen nuenean bizkalako mokendu bat izan zen, edo ahora beriko duan ala ez. Itzaldi horretan nik defenditu nahi nuen ikuspegi feminista, maketoak euskaltzalea, iak. Orduan, claro, nik horren bidez adira zen nahi nuena da, ideologia arrazista eta klasista gurean ez dugu galdu, feminismoan ere ez. Orduan, erabilita halako izenak gogoratzen duzu beti. Nire teoria maketoa da, esan nahi dut presente daukat, nondik datorren. Zer gertatu da Euskal Herrian, ulertzen duzu da pizkatu, hemen dakozu beti alarma, ezta? Ariketa hori asko egiten da gizarte mugimenduetan, adibidez, feminismoan, igual entzun duzu teoria queer eta queer da objetibo bat oso moderno dana, baina asko erabiltzen da pizkat postmodernidade barruan eta queer hitza inglesez da arraro. Eta queer hitza aplikatu zitzaien homosexualei eta nolako pertsonei, ezta? Eta gero mugimendu horrek egin duena da hitz hori birformulatu eta erabili, izan bade. Zuk deitzen nauzu hori irain bat da, baina nik erabili dut eta birformulatuko dut. Nire maketo, ez da berrik ardina zen feministei ezainu deitu maketoak. Alako keino bat nahi izan. Zertarako, ez bakarrik migratzailea zitza egiteko. Nik uste Euskal Herrian, zuek ere ikusiko duzue, oso importantea da nengoak eta kanpotarrak dikotomia hori. Etengabe daude, bai herrietan, bai kanpotarra izan kanpotarra besteako. Ikusi dugu alardeen kontua, baina ez bakarrik. Edozein problema dago eta ez kanpotarra da, eta igual zaude bizitzen herri batean berroi urte eta kanpotarra. Dikotomia hori nire zait gustatzen. Horra, iruditzen zait, keine bat zen, pizka bat, hartu dezagun pizka bat desioa nondi gatozen, eta erabili dezagun pizka bat ikusteko zer egiten ari gara, batzutan ikuso feminismoan konturatu gabe, honelako gaur egun feminismoan emakume asko migratzaileak dira, edo etorri diretak eta gurekin daude, erne egon gaitezen, aber zer egiten ari gara bai migratzaileekin, zer nolako barekoak erabiltzen ditugu, eta batzutan egiten duguna da, feministen artean ere bai, usurbilen ere egin denuen, bertakoei ematen zaiku hitzak adituak garelako hitz egiteko batez, eta etorkina gartzen duzu eta zuk testigantzak kontatu. Teoria ez, ulertzen nahi gabe, konturatu gabe egiten ditugalako, horra, egiten zait, egin bazen. Nire horra iparitzen ez dute dugun gaur egun askotan, somendu gobea dauka, baina etorkin hitz
hitza erabiltzen, lehen maketo erabiltzen zen ziratuan. Politagoa dirudi, baina esaten dugu, hori etorkina da, eta zer dagoen horren artean, ez ditu egin artean. Bueno, kani eta lako goritzak erabiltzen dira horrekon, ez da? Igual dian, eta asko egitzen da, hor dago klase, hor dago jatorria, asko gazten atzen ari, asko egitzen ari, ez da, Gero, maketorean aipatu buruan neukala, gure etortzen zitzaizkidan kontrako aldera egindako irainak ere, ez? Aldeano, kasero, borono, oraindik ere, pixua badaukatenak. Eta sarri gertatzen den zerbait, botere dutak libre eta zapalduak nolabait euren artean muturjoka aritzearena, ez? Ez oteritake guneak eta egiturak sortu behar komunitate zapalderatzeko ezagutzarako eta elkarlanerako, ez? Nolabait, maketoak eta kaxeroak kontura edu daitezen askotan sistema berak zapaltzen dituela eta elkarren artean hori da sistemak erabiltzen duena, baina justo lotzeko nahi duena, separatzea. Bai, nire bizina zen plazan gaur egun, familia bat zen Ladeana, eta horrein, hilo bat eta euskadunak dira, baina Ladeana zen guretzat eta aquí deitzen dira Ladeana. Bueno, los aldeanos, pasauin daudean egin zuzendari, zen hau zuan nire bat ezbetetan, etxe batean, batek esaten nire, bakarri zegoen familia bat, los aldeanos. Ala ere esango nuke, pasauin esan nahi dut, iraina dara, maketo irainagoa dela maketa aldean baina. Iruditzen zaitu, esan hemen dara gehiago arrasakeria, beltzak ere izan ez ditzaitezke rasistak. Importanteagoa da zurien rasismo, ez da? Baina, bai, ados nago, esaten duzunarekin, bai, aliantzak bilatu beharrean, bai, da ditzen ditu galako elizketatzen. Gero, gaur egun, gero eta egiten zait, erabiltzen dela Euskaldun zaren privilegioaren diskurso hori edo, ez? Eta batzutan, badauta sentsazioa, ez otean, geure gezurra sinistenari, nire iritzia da, hemen privilegio dunak hezkuntzan ikuspegitik bi direla, ez? Erderaz biziren elebiduna eta elebakar espanola eta frantsesa, ez? Baztertu berriz, euskeraz bizi nahi duen elebiduna izango litzake, eta gutxi dira, baina euskaldun elebakarrak ere bai. Batzutan, ez daude, nik etxean bi dauzka, bat oantxasi da eletzen, baina besteak 6 urte dauzka, eta gertatzen dut eta adibidez getariako medikuak ez dakit. Getariako medikuak ez dakit euskera, baina nire semeak ikasi zuen gazteleraz egurtek eta bai, basauri baten, eta problemak ikusitzela ikastola, baina, karo, ikulturatu nintzen, basauri batean ikastola da publikoa, baina ikastola zegoela pentsatuta etxean gazteleraz hitz egiten zuten entzat. Eta zeure familia batzuk euskaldunak zirela, eta gana zegoen pentsatuta kontrara, eta orduan, gurekin zeudelako, eta ez problema, baina momentu batean esaten duzu, ume hauek dira hemen pizka bat, erabat gutxiengoa eta pizka bat bastartuak. Baina getarian bertan ere, bai? Bai, izango da. Adibidez, kuriosoa da, nola, ingleseko klasean irakasleak asko gehiago egiten duen euskeraz, apoio bezala, badakilako ingles utxea egiten baldin badu ez diotetan ulertzen, baina gaztelerako klasea gaztelera gutxez da, gure da galdetzen du, eskentzakit zer galdetu, zer diotu ulertzen, esaten ari da zer, eta esaten du, eskualtza behar dela galdetzeko, nik ezakit zer galdetu. Eta, hombre, orden hagen, ni antropologa naiz, eta antropologa gara analisi konkretuak egin eta oso sakonak. Ordera dago pizka bat egak ateratzen, baina, karo, hori kontatu dut nire umeen ikastola. Zer hartatu dut lan nire umeen ikastolan bebai, nire umearen belaunalditan, sortu zuten, hiru gela edo hasieratu. Gela bat, familia euskaldunen zenala bentzatu. Zer hartatu zen? Gero hor, ez bakarrik, baina notetan, familia euskaldunen zenala bazirenak, ginen asko irakasleak, maizu maiztak eta notetan, eta da, igartzen zen. Momentu batean, erabakizkuten, gurasoen iritziaren kontra, horrego zen nahi ez da hori interesgarria, nazta. Eta guarden edo, horzen nahiko ez da hori da. Eta nahi dut hori ere ematen da, basauri batean adibidez, familia euskaldunak gara ikasketa maila bateko pertsonak. Horrek badakatzen ondorioak, erakotetzarerako. Zan nahi dut oso komplexua
uste begiratu behar da lekuan eta pentsatu faktore asko daude, positiboak, negatiboak. Zerbait aipatu dugu, baina udako jardunaldi hortan, baitzuk eta Maria Amelia Barkinek aipatu zen duten zapaldu metroan, eta bentsatzen beraiek askotan, gure zapaldu metroan lehentasunak nola markatzen ditugun, eta askotan egoten dela ahaztu nagusi bat eta klasea dela horiek. Eta horiek, Amelia Barkinek aipatzen zuen nola generoa, hizkuntza eta jatorria diren eskolak jasotzen dituen enkarguak lantzeko, gero emaitza hobeekin edo kaskarragoekin, baina badira enkargu batzuk, baina inoiz ez zaiola eskola bati edo ikastola bati edo ikastetxe bati esaten klasea landu behar dula. Konprobatuta dagoenean, klasearen, familia batek daukan klasearen araberakoak direla gero emaitza akademikoak eta izugarrizko eragina daukat. Eta orduan, feminismoan ari garenean ere, sarri ari gara feminismo zuri europar kapitalista gutaz, eta Euskal Gintzatik ere sarri egiten ditugulako kanpainak gure klaseko entzat, eta galdetu nahi dituzunez, gu eta guta ari geranean, alor bakoitzean, nor uzten dugun kanpoan, eta zer galtzen dugun. Bai, lehen esan dut, ez da, klasea izan dela faktore uragoa orokorrean, transversal moduan feminismoan. Eta bi adibide argi daude, ez da, bat da, irakurri duzu zahar etxetako emakumeak egonkita berga milioi hondatiko egun Bizkaian, feministek ez ditugu babestu. La gente feminista, seguro, esan nahi dut elkarri feminista moduan, azken momentuan egin dira horan alako, eta galdetzen duzu, burruka bat izan badik, moa egongo zanik, eta edo etxeko langileen kontua Euskal Herrian, eta gero etxeko langileen burrukan, neko vanguardiak daude, Bizkaian sortu zen zera APH badago elkarte bat, aspaldi dagoena lanean, oso lan interesgarria da, baina ez da transversala feminismoa. Noizean egin baina, ez da. Zer gertatzen da, ez den esan nola, batzuk ditugula, zer etxeko langileak, feminista batzuk. Esan dezakezu ez, baina ni kontratuaren aldeko esan nahi dut hori zailakoa da, ez da, ematen du sektore bat dela. Eta klasea ez dela feminismo osoa hartzen duen zerbait. Nahi gabe, baina esan nahi dut, orduan bai, ikustu dut hor asko dago lantzeko oraindik, etxeko langilena aspaldiko da, zaharretxetako langilena, nik dugu feminista bezala lotzatuta nago. Ez dugula ezer egin, arlo batean, dana dagoela egiteko oso prekariedade handia, behar handia daukagula gainera, langile horiena. Gero parkatu, baina gero gainera, interesatzen zaiz klasea, zen ikustu klasismo berriak sortu direla feminismo barruan. Lehen sarruno uste dut, viejuno hori asko bat gustatzen zaian eta erabiltzen da ez da. Perdón, horrein batzutan, ez da horrein osorokorra, baina feminista zaharrak eta feminista gazteren artean, neko harreman hona daukagula orokorrean, neko feminista zaharren artean asko ez dauki ikasketarik. Kristolako jakintza, baina dira pasatu universidadetik, feminista gazteak ja asko pasatu dira universidadetik. Hor, ematen ari gira batzutan ez, ez da hau da, feminista zahar batzuk esaten dizute, oie, gazteekin zauden, bernoten dute eurak dana dakitela, eskarmentua ere, oso importantea da jakiteko. Hor, klasismo mota batzuk badaude feminismo barruan, Baita hori gainera, biziteko azkeneko liburuetan asko egiten duzu hori buruz, eta nola zer garrantzi edukidun feminismoan, eta esan dute Euskal Gintzan ere baiet, kolektiboak eta nolabait jakintza konpartitu horrek eta taldean egiten da lanak eta arriskua badagoela baita ere lider konkretuetan eta normalean oso jantziak eta oso hor zentratzean horrek desmotibatu edo desmobilizatu baldin badezake behintzat ingurua edo... Ez, bai hori ja, etatzen duzula. Ez, da pentsatzea ondo hitz egiten duenak edo ondo indazten duenak badakiela politika hobeto egiten. Eta ni, orman egitzaldi da dema, baina ni igual gero politika feministan ez dut asmatzen. Ni basauriko emakumen elkartean nago eta nirekin dauden batzuk, ni baino zaharragoak dira, ez dauki ikasketarik, baina nire ematen dizkidaten bila buelta problema bat aldanean herrian, poliziarekin edo alkatearekin edo bila buelta, oso emakume jakintxoak dira. Claro, pentsatzen badugu nik idazten dudanez,
Gehiago dakidela feminismoaz, ulertzen duzu, edo gaude politika, politika ez da bakarrik egon idaztea edo hitz egitea. Hori da, orduan bai, ikuste goz asko daudela gaur egun markatu behar bat. Bueno, bera ikasketa universitario gehiago ditugulako, horiona da. Bai. Pero azken bola, presidente entzuten garen termino bat da feminismo intersekzionala edo elkarguneko feminismoa deitzen zaiona. Azalduko diguzu mesedez horrek zer esan nahi dut? Intersekzionala. Elkargunekoa itzutzen ari da euskarera, baina ez dut ez dela euskitzen ona. Beste guni gainera, feminista batekin esaten duen akaso elkarrerak eta elkarruztaketas. Intersekzionalidadea zara. Bai, hori da. Intersekzionalidadea esan nahi dut, pentsatzean ni naizela feminista, bakatu emakumea, baina ni berean nago klase bateko emakumea naiz, esan nahi dut, nire gurasoa, nire familia, aldi berean zuria naiz, eta hori dana batera doa. Ez da emakumea naiz eta gero naiz zuria, eta batera doa. Adibidez, hartzen badu zuen guretzeko, etxeko langile migratzaile, ez da? Emakume horiek askotan dira emakumeak, dira kolorez batzutan ilunagoak esan dezagun, pobreagoak dira, baina dena batera doa, esan ditut, lan nitxo hori sortzen denean, eta derrigortzen ditugunean migratzaileak horretara sartzen, berdin bazi ikasketak dituzten, hori bakar ikusten diogu hori eta prostituzioa orokorrean, esan nahi du, edo zaintzaile, edo prostituta. Hor dena dago, ez da bakarrik emakumeak direla. Da, enea arrasa batekoak direla esan daitezkenak, dira klase batean kokatzen ditugu ulertzen duzuen. Intersekzionalidadea sortu zuten emakume beritzen, konkretuki emakume bat, eta sortu zuen, esateko, bai, baina ni emakume beritzen naiz, nire zapalkuntza, da hirukoitza. Emakumea, baltza, pobre izan daiteke, edo gaztea, zarra, ulertzen duzu, dana batera, hori ez da interesa. Eta ez da interesa ulertzeko eta aztertzeko. Baina egia da, horrekin, beste adibide bat okobetzen zaidana da, zuek ulertzeko da, eta adibidazteko nazismoa, ez da, nazismo ideologia munduan. Nazismo batzutan esaten dugu da, arrasakeria, ez, baina nazismoan dago bai genero diskurso bat, nazismoa oso dago amatasunaren ideologia baten gainean. Amek transmititzen zuten, arrasarioa eta hori dana. Eta aldi berean da klase, arrasa eta genero. Orduan, dana batera doa, ezin da bereiztu. Horretara berabiltzen da intersekzionalitatea. Eta adibide batzuk hartze aldera, nola integratzen da arrazakeriaren eta klase zapalkuntzaren aurkako borroka feminismoan? Zer praktika konkretu egin izan dira, egiten dira? Egin izan dira egon ez asko. Esan nahi dut, bertzek hau esaten digutenean, duela ja igual 30 urte, esaten dute hau, esateko zuek batzutan Europan pentsatzen duzue, emakume zuriak zarete, feminista asko dira klase hartainekoak, horretarako ez da. Orduan, nik ez dakit asko egiten da, baina, adibidez, ez da adibide bat egiten zaidana emakumeen presoen adibidez. Ez da emakume presoak, eta dago, baina espetxeak ere daude, migratzaile ez da. Drogagatik edo prostituzioagatik batzutan orduan hor edo zikoak, adibidez, emakume zikoak. Orduan hor dana gustatzen da, ez da. Orduan bakarrekin ez da emakumeak direla, baina beste dana begiratu behar duzu, bestela ez duzu, ez ondo ikertzen, ez ondo planteatzen politika, horiei dagoetzeko, ez da. Batez ere, buruan euki, zerbait falta zaitu, batzuten goaz falta zaizu adina, edo, ez da bat, pentsatu dana bateka, pentsatu behar dugu. Eta hau ez dut inoiz nik, baina galdera honen segidan etortzen zitzaidan azan, eta orduan zer litzake Euskal Gintza intersekzionala? Euskal Gintza intersekzionala ez dira Euskal Gintza ingo da, baina nik uste dut dena oso importantea dena, erabain faktore guztiak kontuan hartzea, baina nik Euskal Herrian feminismo daukago erronka bat eta da. Teoria de kolonialetik adibidez esaten ari dela, pentsatu. Eraikitzen gaituzte menpeko esan nahi dut, Espainiarekiko edo beste herriekiko, menpeko eraikitzen gaituzte humorearekin gaur egun. Ze humore aplikatzen zaigu, pentsatu ezagun esmeratxo gehiago askoz eta lakoak, aplikatzen zaigu eta hori ez da kasualidadea.
edo aplikatu izan zaigu terrorismoarekin, terrorismoa izan da modu bat, bai, euskaldunak beste leku batean jartzeko, espainolekiko, edo munduan, eskasa ikartzeko herriak, guri hori aplikatu zaigu. Nolabait hori da kolonialismo mota bat, baina aldi berean, beste aldean ere bagaude. Esan nahi dut, aldi berean, hemen gauden feminista zuriak, emakume migratzaileekiko egin dezakegu kontrakoa. Nahi gabe, menpean euki. Nahi gabe, eta batzutan, ulertzen duzuen? Orduan, nik uste dute euskal gintza intersekzionalaren, edo euskal kultura intersekzionala, zentzorokoragoan, euki behar ditu, norabide biak aldi berean, oso ariketa zaila, baina oso ariketa interesgarria. Bai, pentsatzeko, goeta egiteko, eta bai politika egiteko. Zer aldi berean pentsatu behar duzu, ni emakume privilegiatua naiz, emakume zuria naizerako, baina aldi berean euskalduna naiz eta jartzen naute espainolekiko edo ez dakit. Lertzen duzuen? Ni neu. Kolektiboki bai, baina maila pertsona horlan. Guztut oso ariketa interesgarria dira, interseksionalidadea horretarako balio du. Eta, ja, bukatzealereko dugu, gubion artekoa, baina, guztuko ditzai guke gero zuek ere, parte hartzea, galdera, komentarioak, baina, azkenengo bi galdera topiko xamarrekin, baina nik uste, egin beharrekoekin bukatuko dut, eta da, unirretan nola ikusten duzun feminismoa eta zeintzuk uste duzun direla bere erronka nagusiak, eta nola ikusten duzun euskalgintza, eta zeintzuk uste duzun direla bere erronka nagusiak. Erronkazko daude bat aukeratuko dut, eta da nik uste dut gureokagula orain erronka bat euskal gatazkaren inguruko eztabaida eta zabaldu den prozesu honetan nik uste dut badugula zer esana eta zer egina eta hori ditzen zait bakea eta bizikidetza jakotzen artean ditzen dugun honetan nik uste dut feminismoak baduela zer esana arrazoi asko batik. Bata da hor emakumeak egon garela beti, baina ez garela beti izan protagonistak, askotan bitartekariak izan gara, eta bada momentua bitartekariak izan protagonistak izateko, eta iruditzen zaidalako feministak ere badugula hor, nola esan, begirada integralakoa. Ez dakidak izan, bide batez propaganda egiten dut, datorren domekan egingo du Bilbon emakumeen egia aitortu nik sinisten dizut, foro sozialaren jardueren baitan proposatu dugun ekintza bat, eta da egingo dugu, zortzi testigantzera nago ditugu, indarkeria mota desberdinak jasan dituzten emakumeak, eurena kontatuko dute modu laburrean, eta osatu ditugu, interesatzen zaigulako gana lortzean, tortura jasan dituen emakume bat, edo tratu txarrak etxean jasan dituen emakume bat, gerra garaian, oso indarkeria sexista oso modu zabalean ulertuta. Claro, batzuk esaten dute, euskal gatazka ez nahaztu, guk nahaztu nahi dugu. Guretzako feminismotik, pentsatzen dugulako Euskal Herrian ematen ari da prozesu honetan, badugula, irakurketa, beste irakurketa bat, ez bakarra, beste irakurketa bat, eta ikusteko euskal gatazka beste modu zabalean, gure historia bai interpretatzeko modu zabalago batean, eta ez dut gaur egun feminismoak egin dezakela ekarpen interesgarria, beste batzuk, ekarpen interesgarria, bai ikusten dut. Erronka dela bai, feminismoaren zat, baina ekarpena bai, biak batera ez da. Feminismoaren erronka. Nahi dut gauz asko daudela, baina ipatu dut batez ere bakea eta bakein izan, feminismoak egin dezakela eskar, irakurketa integralago bat egiten ez da. Eta gero euskaldintzarena, nik euskaldintzarena ikusten dut oso pilpilean dagoela. Esan nahi dute, nik ikusten ditut adituak eta jende guztia benetan berritu nahian, egiten ari direna, bilatu nahian, gauza barriak hori oso interesgarria da, oso emozionantea da, nik ustez euskaldun moduan bai. Orduan bai, ikusten ditut oso feskatuta, oso erronka zailekin, trantzizio batean, esango nuke, orokorrean gaur Euskal Herrian trantzizio batean, euskaldintzan, bai ez da. Baina, bilatzen ikusten dut. Hor, feminismoa izan daiteke tresna bat, ez bakarra, izan daiteke tresna bat, baina nik batez ere esango nuke hori bilatzen ikusten dugu euskaldintzan, ez da? Bilatzen modu berriak, gogoeta berriak, oso irekiak maila baten, ez da?
Hombre, hor dago belaunaldien erronka, ez da? Nola integratu jende gaztea gogoeta eta politika horretara. Eskerrik asko.